Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri, berriz ere, herriz herrira. Gaurkoan Beruetera etorri gara. Nafarroako iparraldean, zehatz-mehatz Basaburuko haranean kokaturiko herria. 150 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zen nolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Beruete ezagutzen. Kaixo egunon? Kaixo egunon. Zer moduz? Ongi eta zu? Oso ondo, Joakinaren bila nabil, zu beltzana? Bai, ni Kaixo, naiz. Pablo naiz, Xaloa telebistakoa. Zer moduz, Joakina, zera, kontatu pixka batean nola ekarri gaituzun? Da, Otsakar Landaetxea. Otsakar Landaetxea, bai. Eta hasi zen 2018an pasatu. Bai, erakutsiko bidazu pixkat, zurea da, hemen lan egiten duzu? Ez da nire lengusuarena, emaztea eta amarena. Beraz zu hemengo langilea. Ni langilea naiz, bai. Hau da, egon gela denetatik. Hemen dago egoteko telebista, pinpona, futbolina, hor dago txokoa. Bai? Txokoa eta sukaldea ikusten duan. Sukaldea bai dena. Handago txokoa, handago komuna bat, eta eskuaz bat. Eta gero goian daude logelak. Gero erakutsiko dizkizu logelak. Bale. Zer hemen, igual hemen bertan eseriko gara, Joakina eta galderatxo batzuk egingo izkizu, iruditzen bazaizu? Bai. Bai, perfecto. Haupa, hemen eroso. Bueno, Joakina, hemen zure Otsakar landetxean lasai eserita gaudelarik, esan bezala galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizugun bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zen olako eragina izan duen. Zuri galdera hau nolabait turismoaren edo landaetxearen perspektibatik egiten dizut, ezta? Beraz, zen nolako eragina izan du pandemiak Otsakar landaetxearen kasuan? Martxoan itxizenean zeuden ja reserbak martxoa erditik aurrera, pirila, maiatzan ere zeuden, gero ja uztaila arte igual igongo zen baton bat, ekainan, baina ja horietenak anulatu zituzten, gero udan nahiko ongi egin zen lana, 2 hilabete horietan, eta gero, irailean beti bajatzen da, jendean nabaritzen da, lanak, eskolak, horietenak hasten direla, nabaritzen da, igual izango zen baton bat etorri zena, gero ja, asteburuak, gero ja, udan izan zen asteak, jendeak pasatzen zituen asteak, goizean batzuk ateratzen ziren goizean eta arratsaldean sartzen ziren. Eta hori, gero ja itxi zen, irailean bukaeran edo, eta dago itxita. Eguerritarako zeuden reserba, baina anulatu zituen jendeak, eta ja dago itxita geroztik, eta hori, udan izaten dugun lan egiten. Bai, hasi dira reserbak egiten, joan den udan bezala, asteka, hasi dira, aste osoa, eta uste dut, joan den urtean bezala egitea lana. Espero dugu hori zenalea da, reserbak jadanik egitea. Bai, gero, duela 2 urte daude reserbatuta inglesa batzu. Duela 2 urte, ja. 2 urte daude irailan dako aste bat. Uste dut motoaren
munduan edo lako zerbait direla. Dira, ez da, bitaren bat egiten edo... Bai, eta daude aste bateko hartuta. Eta zera galdetu bat nizun Joakina, normalean, Beruetek eta inguruko zonaldeak turismo handiko lekuak dira, pandemiarik gabeko... Bai, badaude hemen landa etxe desente, Jansaura herrian ere badago, gero Udaben ere badaude, eta Uzaman ere badaude desente, bai. Beraz, asko nabaritu da pandemiaren eragina horrekiko, hau da, nabaritu da turismo asko jaitsi dela. Hemen batez ere bai, eta uste dut gehienetan, eta gehienak ere itxita egongo direla. Bai, oza, hainbeste turismo egonda garrantzitsua, sektore garrantzitsua izango da hemen, Bai, oso. Bai, eta zera galdetu behar nizun, Joakina, landa etxe honen kasuan zen nolako jendea etortzen da? Familia, kuadrilla, gazteak, helduagoak? Normalean etortzen dira kuadrilla, famili talde handi bat, da etxe handia, orduan etortzen dira kuadrillak edo bai baditu zazpil egon gela, eta gelak ere dira handiak, normalean hori, famili talde bat edo kuadrillak, ero beti hola, kuadrilla, gazteak, adin guztietarakoak etortzen dira. Eta esaten dazu, etxe osoa lokatu egiten dela, edo nola egin ohi dute? Normal, orain arte etxe osoa, eske bestela lokatzeko hau ez dakit. Bai. Landetxe bat, gela ez gela, ezin da zergatik, janariak eta ez dakit, nahiko zaila. Normalean, orain arte beti taldeka. Eta zera, Joakina, zuk, landa etxe honetan lan egin baino lehen, turismo arloan edo lan egina zinen edo ez? Ez. Eta nolakoa esperientzia? Bueno, hasieran beldur pixko bat, niri beldurra pixko bat ematen dit, edo etortzen direnean, etortzeko momentua, baina ja uste dut oitzen ari naizela, bai. Bai, eta zera, nabaritu duzu asko pandemiaren eragina zure lanean ere, ez da? Hoitxita egon bada, zu ere nolabait lan egin gabe egon zara. Bai, hemen bai, baina ordu batzuk egiten ditut etxe batean lana eta horrekin, baina hemen bai nabaritzen da beti, izatetik ez izatera, eta karo, udan ere izaten zen tarte bat mugitu behar ginena, denak tarte hortan egin behar ginen, goizean atera eta gero arratsaldean batzuek ateratzen dira 11 terdik aldera, eta sartzen ziren bost erdiak edo 6ak edo tarte horietan etxe handia da eta kostatzen da. Bai, galdetu behar nizun, Joakina, klaro, normalean landa etxeetan eta, hoteletan bezala, norbait joaten denean garbiketa egiten da hurrengoa etortzeko, ezta? Bai. Badakigu COVID asunto honekin garbiketa are garrantzitsuagoa dela, asko aldatu da hori, nabaritu duzu. Bai, zergatik dena pasatu behar duzu, lehenago ere, baina errezago, armarioak orain ja, atari horiek, lehioak, ukitzen den gauz guzti, dena desinfektatu behar duzu, denbora gutxian, udan, gutxi. Bai. Guztia ukitzen da, ia. Bai, eskuarekin dena, bai. Desinfektatu behar da, ez da? Bai. Eta zera, Joakina, esaten diazu orduan, udanetarako aurreikuspen onak dauzkazu. Bai, hasi dira, bai. Espero duzuela pasaden udan bezain ondo lan egitea edo. Bai. Eta zera, Joakina, laguntzarik jaso alduzue gobernuaren partetik edo turismoaren arloko negozio bezala? Hori nik ez dut eramaten du nire lehengusua, ez dakit. Ez dakit. Baina, esan behar nizuna da hori, Joakina, espero dugula ondo joatea, uda hau, lan egitea, espertuta ez egoteko, gutxienez, eta jendeak disfrutatzea. Beraz, Joakina, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik eta munduko sorte guztia opa dizuegu. Eta hemendik Salva Telebistatik gomendatzen diogu jendeari landa etxe hain polit eta atsegin honetara etortzea. Pues a ber, etortzen den. Bai, mila esker, Joakina, ondo izan. Berdin. Berdin. Ángel, alzarazu.
Bai, motel, Angel naiz. Pablo naiz, aloa telebistakoa. Zer moduz, Angel? Ondo. Ba, azaldu pixkat, hemen geratu gara, baina azaldu pixkat nora ekarri gaituzu, non gauden? Bueno, hemen ikusten bezala hau da Txaseneko Borda zaharrotegia. Beiruten gaude, baina Beiruteko barrio batian. Bai. Eta hemen bizigia eta hemen egiten dugu gure bizimodua. Familia negozioa da. Bai, oin dela 30 urte hola hasi ginen, negozio hontan da. Eta oin digan hemen gaude. Eta, bueno, aguantatzen ez da, orain gauza zailak daude, baina aurrera egin behar da, ez da? Bueno, gutzako, saia, gure sektorentzako, dana dakiten bezala, pues, asunto joitu ziok, eta aguantatzen egia, lan egin gabe. Nintzen bazaizu, Angel, zeixeriko gara, igual, bueno, hementxe bertan, eta kontatzea zu pixka bat, ja, detaile gehiagorekin. Bai. Bueno, Angel, hemen ja eserita lasai gaudelarik alderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizugun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zenolako eragina izan duen, ezta? Zure kasuan, sagardotegiaren ostalaritza perspektiba batetik egingo dizut galdera hau, Angel. Beraz, pandemiak zenolako moduan eragin duzuen negozioan? Pues, eragina itxita, osea, mundu guzi bezala, de repente itxizi duten, eta alaxe segitzen du itxita. Pandemia guztian zehar egon zarete itxita edo ireki itxi egon zarete ostalari asko egin duten bezala? Ez, gu erat itxita eukideu. Eta hori zeba, erabaki propioa izan da edo lanaldetik ere rentablea etzelako edo... Bueno, gu ondo pensatuta gauza zeatik alde batetik ez da rentablia, dauden aforoak inda, karo, hemen terraza, pues, ez da posible terraza jartzia. Orduan, aforon gatikan alde batetik, eta beste gatikan ere, pues, maskarilla eta gola neurrioekin ibiltzia, ezaigu iruditzen egokilatan ikan. Zeratik, hemengo ambientia dana hautsi iten bai da, eta orduan geroako ere jendia igaz ezaio recuerdo txar bat ez, ambiente txarra eta orduan ez dugu nahi ni jendia gogoratzia alako pasaizuak. Nahiago dugu itxoin, berriz gauza normala jartzean ian iriki eta leheno bezala segitu. Hoi posible ez baldin bada, ni ez dut ikusten. Esentzia hori mantendu nahi duzu, ez da? Ni bai binipin. Bai. Eta zera galdetu nahi nizun normalean, Angel, noiztik nora lan egiten duzu sagardotegian? Gu Donostiko besperan, hilbeltzian, hogeian, 19, 18 inguru hortan, eta geho maiatzan lehena beti, egun horrekin, hori da gure azkeneko eguna. Beraz, pandemia zizenean, nolabait, denboraldiaren erdian harrapatu... Justo, klabau. Pandemia izan duzen, martxuan erdi nola, eta oseak inginu zen erdia. Eta nolakoa izan zen, berri hori jasotzea, ez da? Jode, pensa zu, pues mundu guztio gehiena binipin alaxe izango zen. Porque izan duzen goizian, dana enkargauta zeon, eta goizian jendia deika hasi, eta anulatzen, eta azkenien eguardiako ja eser gabeatu nien, material guzti hementxe, eta geho arrelatu bierra. Erositako guztia erabili gabe geratuko zen, ez da? Dana altzan bezala arrelatu ginen, material batzuko bueltatzen, beste batzuk kongelatu, etxian janda. Gure kasuan ez ginen ezerre galdu, baina apuru latza bai. Eta zer Angel, zuen kasuan, sagardotegia daramazue, familia negozioa da, honetaz aparte, beste lanik ere edo duzue edo hau da, zuen desuiturri bakarra? Bueno, hau da, bai, nire lana hau da. Bai. Geo Andria jubilauta da, beti zeo zer laguntzen dula, baina bai, nire lana hau da, ni oraindik ez behin ez jubilatu. Beraz, zuek bizi zarete esan daiteke denboraldian egiten duzuen diruarekin ez da urtean zehar tiratzen duzue? Bai, gu urte duzia pasatzen dugu denboraldia prestatzen. Bai. Eta geo denboraldia da eskapatea bezala,
porque, claro, bitartian, sahardo egin behar da. Bueno, claro, ez da bakarrik denboraldia ez da, baizik eta horretarako behar den guztia prestatzen aritzea. Sagazti handiz azkau, eta orduan dana zaindu beharrak, urte duzilean, kimaketak, handaketak, geho bildu behar da saharra, sahardo egin behar da, geho etxien ere beste produktu batzuk itzen txugu, hemengo gaztutako itzen dugu dulce saharrana, etxien indakua da, intxaurrak ere bazazkau, eta intxaurrak bildu behar da, lehortu behar daude, eta gauza hoik ez, ente izan duzu, orduan, claro, urte luzia bai da, eta geho, irabazteko garaia izatea epe laurrian o epe motzian, hilabete erdi. Eta orduan dana dago, enfokatua horri behi da. Orduan pensa, zuze palo izan duan gutzako. Eta zera, Angel, aurten pandemia zizena, esan dugun bezala, demoraldi erdian harrapatu zintuzten. Ez jakintasun honetan aritu garenez, aurten aritu zarete prestaketa horrekin, bada ez bada ere, irekita egoteko kasuan, edo nola aritu zarete aurten? Bueno, oraindikan loretan do, saharra. Baina bai buruai bai prestatzen, buruai buelta asko ematen izkio, porque ez baidaki zein behar dugu. Ze tokatu behar dan, inor ez baidaki. Eta orduan ez dut deziditu, ez da lako garaia deziditzeko. Baina pensazu hemen digan bi hilabetea o hilabetea jakingo dugu hemen ze movimentu daun saharrana. Eta orduan ez dakit orduan dezidituko dugu. Ez dakit, hoin ez dakit zer egingo dugu inipin. Eta zera, Angel, badakigu pandemiak gehien eragin duen sektoren artean ostalaritza dagoela, ez da? Ostalariek laguntzak jaso dituzte, mota batetako eta bestetako laguntzak, terrasekin, diru laguntzak eta zuen kasuan Nafar gobernuaren aldetik edo laguntzarik jaso alduzue? Gu ez dugu jaso, gure kaso konkretu ez dugu jaso. Eskaini indiute. Bai enteatu geha, laguntza bazilata, baina gure esperientziak esaten duela ez diela laguntzak interesantia, porque esku batekin ematen dizute, beste esku batekin kentzeko. Orduan nahiago goala dezitu dugu, ez hartzia horretik. Eskarmentu handu jaulako. Bai, ez esperientzia da kaso. Bai. Eta zera, Angel, esan diazu Sagardotegiren kasuan itxita aritu zaretela. Hemengo biztanle bezala, Angel, galdetu nahi dizut ere, ea turismo arloan eta zenolako eragina izan duen pandemiak. Ea nabaritu den asko jende gutxiago etorri dela, edo ea beste mota bateko jendea etorri den, igual Nafarroakoa gehiago, kanpokoa baino, nolakoa izan da, esperientzia hau. Bai, hemen normalki oso jende gutxi basatzea, hemen diminipin, pasabide hortatik, eta oain jende asko ikusten da. Bertako jendia, Iruñarrak egina, ziudadetik atean nahi, eta herri txikita, mendia, eta hola, eskapon ibiltzen dira, arna sartzeko sikira, eta orduan bizikleta, pasiantiak, eta geho herri mailan ikustea hor, ostatu inguru hortan, ostatu irikita, egoten da, usten diotenean. Plazardian dago. Bai, eta han kanpun ikustea jendia, eseita, eta hola, eta kotxe asko aparkatuta, eta jende asko ikusten da. Normalean baino jende gehiago. Bai. Ni esango nuke ikera harri. Bai. Eta zera, Sagardotegian, Angel, normalean, nongo jendea etortzea? Nafarroakoa, beste leku batzutako ere? Buf, honea jende asko. Zeatikan, kanpotikan jende asko, bai. Bertako jendeek, eta Gipuzkoarrak, o Zarazakoak, esango dizu, ni Herriberako jendia ere bai, baina baita Burgosekoa, eta Soria, eta Abila, eta Madrilekoa, eta Katalanak, eta denetatik. Orain hori esan dira, bezala Nafarroako jendea etortzen aria, igual, itxira perimetrala kendu duten ez ere, igual, azten dira ja gehiago etortzen ez da. Baina, zuek udan, mantenduko zarete ez da, datorren denboraldira arte... Bai, gu geha bastante tradizionalak, eta orduan, bai. Esentzia hori mantendu nahi duzu esan bezala. Gu, leheno esan dizun bezala, fetxa hoitan, eta normala baldin bau. Bestela ni ez dut ikusten, semia espada azten ni binipinez. Zuk ez duzu, zuk beti bezala espada ez duzu egingo. Ez. Ni sarxan barra nahiz eta leheno bezala. Behan dudan etzako kanbiatzeko.
Bueno, Angel, espero dezagun gutxienez urrengo denboraldian ja irekia ahal izatea eta jendea hori etortzen hastea, gauzak aldatzea eta ahalik eta lehen egoera honetatik ateratzea eta zuek lanari berriro ere ekin ahal izatea. Posiblea den, jendia gogoz dago, deika, erat. Zuek lanek egiteko gogoarekin eta jendea ona disfrutatzera etortzeko. Deika dago jendea. Bai. Noiz irekiko. Irekiko teu, noain, udazkenian, erat. Esan ezin da, Zuk esango diezu ez bada, denboraldian irekiko duzula beti bezala egin bada eta bestela, ez da? Hori da. Bueno, Angel, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, benetako plazerra izan da, eta esan bezala, espero dezagun ahalik eta lehen sagardotegia berriro ireki ahal izatea, jendeari esentzia hori berriro eman ahal izateko. Posiblea da. Horia, mila esker Angel, eta oso izan. Zuedi, bale, urrungo arte. Kaixo, egunon. Hola, gaixo. Asensioren bila nabil. Vale. Zualtzara? Bai, zunera. Kaixo, Asensio. Hola, bai. Pablo, Xalma Telebistakoa. Zer moduz? Ondo. Bai, zera, Asensio, hemen geratu gara, baina kontatuko bidazu hau zer den, herriko plaza suposatzen dut, ezta? Bai, hau herriko plaza da, herriko ostatu, eta hemen ibiltzen beha erreguzie unea biltzen da. Ondo pasatzen, ezta? Bai. Unke pasatzea eta jolastea eta unea atortzen da jendea gehiena. Zera, Asensio, zu Berueteko alkatea. Bai, ale esateute. Ala esaten dute. Bai. Zenbat denbora daramazu Berueteko alkate bezala ba, Asensio? 7 urteia. 7 urteia. Esperientzia handiko alkatea orduan, ezta? Esperientzio. Zerbait badak, zerbait. Baina berez izan duen naiz transportista izan duen naiz. Berroita bi urte transportean, ebile naiz. Eta geho, bueno, hemen ugai urtetaino, hemen izen naiz, baina guain hemen bizen naiz, baina bete neonen biziola jornal ateatzeko eta izan duen naiz, joan beharra. Espaile guztian urtsile baina naiz. Lagametetan da jaietan, etortzen ditzen etxera. Hombre, zera, Asensio, iruditzen bazaizu pixkat herria erakusten baiazu, paseotxo bat ematera jaten bagara? Bale, oso ondo. Orduan, Asensio, transportetik politikara eman duzu jauzia. Politika, herriotan bakezu ze pasatzen dira. Zera, hemen izaten da lana desente, lana jo binepen. Lehen hau egon tozienak aspektu entzien. Eta, geho, jubilatu nintzen, eta etorri ziren, pestak heldu ziren. Eta pestak heldu ziren, nola hemen bakezu, hau pahatzeko eta ue pahatzeko eta inauk ez zuen bankuk, laukuk ez zuten eman nahi. Eta bakarre behar zela. Ni eta beste hiru gazte, lau gazte, de gestora. Sartu ginen. Gestora sartu ginen, urte botak ginen ziren, eta gehondoren etorre ziren elezioak, eta inorretzen zehatu. Bueno, etxean, herrian entzen, junte bat, hor, kontzejilen horra entzen, eta casa por casa. Etxe, el sorteo. Tokatu, ezta? Bai. Eta, gero, zehatu zen, eta berrez tokatu zizian. Eta berrez hola sehitzen dut. Asensio, Eliza, ez da, suposatzen dut? Eliza. Eliza pollita kasue handia, ez? Errezazia, eta denako honea aturtzen kea. Bai, ez? Zenbat biztanle ditu Beruetek, Asensio? 150 bat. Hemen beti bizi direnak, ez da? Eta udan eta jende asko etortzean, hemen etxea daukana edo... Asko itzen da, jendea etortzen da, mendik eta badaude hor goia, da mendizale asko dago, eunen baina eunen gehiago, dagoan komiso honeken
jendeak errita asedan, ez da gez, sakolen baina amorrazio gehiago. Bai, ez? Amorrazio gehiago, errita dago. Bai. Ez da gez, pasatzen den, kapitaletan nazkatu edo. Bueno, gainera pandemiarekin ez da baloratzen dira gehiago herriak eta... Ja. Zera, galdetu, esan dizugun bezala, Asensio, programaren gaia da, ea pandemiak herrietan ze eragin izan duen, ez da? Zu Berueteko alkatea izan da, zer esan aldia zu horri buruz, nolakoa izan da pandemia Berueten? Bai, pandemia dixente ongi joan da hemen. Bai. Hemen, bizpero ondo die, hola pixko bat, baina geho gazte batzuk eta ondo die, zeratuk kontzinatuko ondo die, bere lagunak positibo eman, eta geho ondo die, korentenetzen etxene ondo die. Lasai gutxienez. Baina, hola bai ez esan, ez opa, bestaldea ez da, hola, bueno, jendeek amatu be kuidadoa, be kuidadoa, jendeek ibilio, eta oso pandemia, onge pastat. Lasai egon zarete? Bai, lasai. Iruña baino lasaiago seguru, ez da? Ingresatuek eta ez da inorri hon. Hemen hola, joan da gaizke mentzuk, ez da inorri, bete jende ibilia, kuidado pizkeateken. Bai, oza, kasu positiboak eta ez dira asko egon ere, ez da? Ez, positiboak esatutunez, pues, 3 lau. 3 lau. Bestek, ez? Ondo orduan, ez da? Ondo, garrun ondo. Eta ze, jendea kontu zibili dela esaten diazu, ez da? Bai, kontu zibilia. Eta beldurra eta egon da, Asensio, pandemia dela eta... Bai, handi beldurra. Bai, ez? Jendeak hilbide du, distantzik guardatzen, da geho, ostatu ere terrazare onadakiu, terrazare oso, distantzik. Distantziak mantenduz eta, ez da? Onke mantendu. Bai. Hemen ite izan dolako sanopa. Geho, itxiek, ostatu ere itxi ondotzen hilabetez, guandel urteak. Ze, konfinamendu totalean eta, ez da? Baina, geho doren, terraza zahaldoze, eta terrazak eta herrikoak eta onke, oso ondo. Giro gana dakazue plazan, ez da? Bai. Ikusten duan bezala, Asensio. Eta zera esan behar nizun, nabaritu egin duzue pandemia zidenetik jende gehiago etortzen dela, bisita itera Beruetera, eta? Bai, gehiago. Bai, baina bakazu ze pasatu izango jende etortzeak gehiago ere, eben bakazu zertzun, terraza 80-82 sartzen ziren. Eta gainako horritan, terrazak ez dago. Ja. Terraza hauen tokira, joaten dira, ez da? Eta jentea bakazu zeiten zu, terrazako zen, eta behutea asko etorri da. Asko jendea, bete ondo da, atope. Atope eta kapoko jendea, asko gainepe. Baina besti hoitan terrazak ez zegoen, niñone itxiak ondo die, eta jente honea. Baina izan dogalu terraza bestamoste eta bestamoste, gehiago ere zehatzen modu. Gehiago egin, ze jarraituko pixka bat hendik, Asensio? Ez dakit, zuk esango nora goazen, nik ez dute ezagutzen. Hor, arera, frontona handako. Frontoiera. Osa, que jende gehiago, ze, Nafarroako jendea, klaro, itxita egon da, ez da? Bai, Nafarroako jende guzia ondo da, hemengo jendea ibilea, Nafarroako guzia ondo hemen. Baina asko jende ibilea. Ibilea, hosteletan, laganbetan, da iande atxaldean, jentea martxatzen zen. Bai. Eta normalean Nafarroatik kanpoko jendea eta ere etortzen da bisitatzera, edo Nafarroakoak dira mona datozen turistak? Etortzen da, asko etortzen da. Osa, que udan ze, espero duzue jende are gehiago, ez da? Bai. Gero, ostalari ere onadakiu, oza, jatea eta ematen duena, eta... Janari ona dakazu hemen, Asensio? Bai, ez da? Hemen bakezu, bete. Janari ona jende majoa eta paisaia paregabea, ez da? Bai. Eta, zera, txertoekin eta suposatzen du egoera lasaiago egongo dela, ez da? Asensio, hemen jendea lasaiago, beldur gutxiagorekin eta... Guan oso zea dago, guan jendeak gaina bakunatora askoen da, ja? Asko. Zarran dena bakunatu di hemen. Bi zea hartu ditute. Ja, lasaitasun gehiago. Bakunatu ja denak, ja... Esati dute, bakunu hartuzko Arrazorik ez, ez? Arrazorik, ez espeo ginepeen, holapek. Baina, guan haedie beste atzuk zehatze, 50-60koak haedie, eta bete, hildorek gutxi zio, esango ez opa. Espero gu hori, egoerako bera egitea, ez da, Asensio, eta
Talik eta lasterren guztiak normal, benetan normal, egotea, ez Ja, da? eta urruneko asteteka eta ja berriz normal ja zehatzen dute dien. Interior barroa zabaldu. Eta ea goiz ere beruetako festak ospatzen diren, ez da horretarako gogoak. Ez dira, aurten. Ez, baina alek eta goizen esaten dut, ez da? Aldenean ja gogotxuari egongo zaretela suposatzen dut, ez da? Bete pestaketa izaten dienen urtea luzegoa, urtea egin da, alegregoa. Bai, festen esperoan. Joan den urtea joan zen, ez pesta eta ez hau, eta ez karnabalak eta hau zer, eta jusez auto Bai. Ez kanpoan, ez herrian. Tristea da, Espero dezagun alek eta laizterren berriro ere ospatu alizatea, ez da, Asensio? Bueno, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, plazerra izan da, Beruetoko alkatearekin hitz egitea eta zurekin paseotxo hau ematea, Asensio. Así que ondo izan eta placer bat izan da. Vale, berdin. Bueno, Asensio, aio, ondo izan. Aio. Bukatu da gure egitekoa Berueten. Oso pozikoaz, herri hain polit eta atsegin hau, baina batez ere bertako jendea eta haien istorioa ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, besarkada bat bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.